eman entzuleoi, ea badakizuen norekin zauden. Baranbarri irrati txikik agurtzen zaituzte. Espero dugun honetan bikain pasatzea. Hitz egiten duzuenok nire boz ikaskide Asier, Lander, Naroa Meilan, Ainhoa, Kisley, baita ni Wilber, saiatuko gara saio hau entretenigarria egiten. Good morning, everybody. My name is Asier. Today is Thursday, 6th February 2014. We have prepared a radio program for you. We hope you like it. Kaixo, ni Asier naiz. Niri dagokit eguraldiaren berri ematea. Gaur, 15 graduko temperatura dugula badakizue. Neguan egonda ere nahiko eguraldi polita dugu, baina izan eta alertan gaude. Ea berriro ezer gerta ez dadin. Landerrekin zaudetik, aste honetan urtebetetzea ospatzen duten ikaskidea batzuk egon daude. Hona hemen zeintzuk diren urteak betetuztena. Seigarren mailako Nadia Perez eta Ibane, laugarren mailako Aiora eta hirugarren mailako Mikel eta Asier Ortega. Zorionak guztioi eskola guztien parte. Zorionak, zure urte betetzea zorionak, beraz bitiratzea zorionak, musu bat. Zuentzako. Jap, enaiz berdei, Wilber naiz. Ea asmatzen duzuen zer bazkalduko dugun gaur. Leheneko platerean zer edukiko dugu? Barazkirik, pastarik, legurminik, bakalabazin krema. Bigarren platerean zer uste duzue? Araginik, arrainik, tortillarik. Zer ote bazkalduko dugu? Oilasko iztar errea txip batatarekin. Eta zein da zuen gustuko postrerik, fruiturik, esnekirik, izozkirik, gaurko postrea sagar konpota. Honegin eta ondo portatu jantokian. Gogoratu, jateko momentuan lasaitasunez, urduritasunik gabe eta ondokoekiko begirunarekin jatea oso garrantzitsua dela. Tu mikroak, zentzuten dira zarata guztiak. Guztiak aditu nahi, bale? Eta hoa, Naroa Meilanek izaudetela konturatu zarete, jakin badakigu iragarkizunen momentua adi jartzen zaretela gustokoen duzuelako. Hasi gara orain pasaden asteko irabazleak zeintzuk izan diren esaten eta gerozeago asmatzen duzuen asmakizuen bakoitzaren erantzuna. Pasaden asteko irabazleak onak hauek izan dira. Lehenengoa taldeko Joel Garrillo. Lehenengo B taldeko Izaro. Bigarren mailako Peio. Hirugarren mailako Lander. Laugarrena taldeko Aiora. Laugarren B taldeko Aimaz, bosgarren mailako Arkaitz, seigarrena taldeko Aiza, seigarren B taldeko Ibane. Orain prest zaitezte, hartu papera eta erkatza, eta adi egon, badator lehenengo asmakizuna. Ainhoa naiz, adi egon, estu naiz lasai, barruan dauzka boza nahi, ertz batean handia, eta bestean txikia. Berriro entzun, estu naiz, lasai barruan dauzka boza nahi, eta bestean batean handia eta bestean txikia. Bigarren asmakizunak Kisley izango dizuen. Berde edo gorrian naiz. Hortu, sarek, landatzen
naute, eta ikasle aferrak ere sarri naute. Errepikatuko dizuet. Berde edo gorria naiz. Hortu zarek landatzen naute, eta ikasle aferra ere sarri naute. Eta hirugarren asmakizuna, ziur nago errezen edukiko duzuela. Egoten naiz iturrian, ona naiz bere neurrian, gehiegi zordea kito eta egingo zaitut ito. Beste aldi zeintzuko duzue. Egoten naiz iturrian, ona naiz bere neurrian, gehiene zordea kito egingo zaitut ito. Bitxikeriren batzuk kontatuko dizkizuegu. Badakizue zergaitik diren hain txikiak izarrak, eta nork esan du izarrak txikiak direla, alderantziz. Ikaragarri handiak dira astro edo argizagi hauek. Eguzkia ere izarra da eta ez handieretakoa. Orduan, zergaitik iruditzen zaizkigu hain txikiak, oso urrutik daudelako. Begira, gugandik hurbilen dagoen izarra eguzkiaz gain Proxima Centauri da. Izarra horren argiak ia 4 urte ematen du gugana heltzeko. Beste aldetik, badakizue zergatik ez den eguzkia gauzak ikusten? Lurra bere ardatzaren inguruan ari da biraka, eta gauen lekutik batzuetan ikusten dugu eguzkia eta beste batzuk ez. Ikusten ez den tarteko horri gaua deitzen diogu, eta ordu eguzki munduaren beste alde gure kontrako ari da argitzen, eta horregatik ez dugu guk argia ikusten. Zeru goian ilun izaten da eta izarrak ikusten du. Egun on, dio eguzkia, egun sentia urratzean. Gabon, dio iluntzean, guk lo egiteko bakean. Oso ondo. Berrien momentuan gaude. Pasa den astean, bakearen eguna urtarrilaren 30ean ospatu dugu. Bakea hitza guztiok egin genuen Porikiroldegian, izki bakoitza taldeka eginez. Eta bakea izki handi batzuetan gure esku irudi bana jarri genuen. Horma irudi handi 2 osatuta. Honela, Zurbaranbarriko guztiok bakearen alde aritzen garela egunero eta urte osoan bikain kontuan hartu genuen naiz eta egun berezian esandakoa egin. Elkarren bizitza landuko dugu beti. Aste honetan Agedaderen egunen urteko bezala abestu egin dugu eskolan guztiok. Honetaz gain 4., 5. eta 6. mailakook eskolatik kanpora irten gara auzokideak entzun dizakete. Bagoaz irrati saioa amaitzen, datorren astean 4. mailakoekin egongo zarete, eta gu itzurriko gara 3. hiruhilekoan. Bitartean zintzoa izan eta asko ikasi. This is the end of our radio program. Have a good day. Bye bye. Agur!